hitz egiten. Araze gertatu den, partio orain, markagailua berrituta dago. Gertatu den guzti honengatik. Aurreko astekoa buruan izango dute denek oraintxe. Bai, batzutan provokatu behar dira gauz batzuk, eta nik uste dut emesito oso garrazia ezokala, maitikan espaldi nahi dute, ustazte hori eman, zerbait esan behartzun, eta nahiko garbi. Aipatu du, bere keinukin etzeloa, konforme. Gaur, ez Pesitzen ez da Sitoren hitzak ez ditugu entzungo, eta bien bitartean esan dezagun, Uniskazan sailkatu den bezalaxe Makabir irabazita, Herbalife Kanaria handiak sekulako pausua eman du, ez ustean Saratofen irabazita arratsaldean. Zurkar sartuta, 85 eta 92 nagusitu bai dira Aito García Remesesenak. Hauek ere pozik, lehen esan duzu, kopara sartu ondoren Bilbo Basketek motivazio aldetik ondo joan gozela partida ontara, eta zer esanik ez, Kanaria handiko taldeak erakusten ari da urten ere talde handi bat bihurtzen ari da. Talde handia zena, Valentzia emaitzetan azkeneko astean, patial. Bai, Europan bai. Bueno, 13 eta 14 eta orain jabetza izango du Bayerrek markagailuan aurreratzeko erasoa. Orain arte irabazten agintzen egon baita Dominion Bilbao Basket. Tobias Bori kantxara bi antolatzaile ditu, aurreko astean bezala hainbat minututan Raul eta Borirekin jokatu baizuen Dominionek. Urratsak egon dira hor. Dedovic bazpada isilik eta jabetza Bilbotarren aldera. Horre presioa. Bai, Gabeletako Kopsekin ari da jokatzen, Pesic, eta horregatik ondo etortzen zaio, bi antolatzaile izatea kantxan bat jokatzeko eskolta modua. Haze pasea. Ondo Herbel, Gabeli baloia legez kenduta, Raulek zabaldu, Mumbrú ez du saskira begiratu nahi izan, ea ze pasegi daude hor, eta demorala ere badauka Dominion Bilbao Basketek. Defentsa erotu araziz, ari zen pasoiekin, Sitoren taldea, Herbel jasoko aldu baloi hori, azkenik ies egin dio. Normalean horrelako pase pikatu horiek garaia direnentzat, zigorra izaten da. Bai, zailagoa izaten dira. Normalean Herbelek jasotzen ditu, baina hor, etzan erreza, hemen bai ikusten ari gara. Erasoko errebotetan dago galdea, Hor bai, nahiko zuzen ere jokatzen, ondo ari da kargatzen gainaz, Dominio Bilbao Basket erreboteko lan hori eta horrek ematen dio aukera. Oain Borja Mendia ikusten ari gara. Tipserren gainean hain justu ere, jokalari alemaneraren aurreneko 2 puntua dira, internazionala selekzio maila guztietan, Alemaniako selekzioan, eta ezkerti horre bere lana betetzen du, Bayer honetan. Hori, lehen aldiz aurretera Bayer markagailuan. Herbel, Raul, Mendiaren blokeoan, aurrera egin du bikekoak. Berriz ere orain arazoak, ea nor kateatzen ditu Babak heltzetik, Raul, hau ere ez, bitik ezin bat bera ere sartu, Dedovicei falta egin behar zuzenean. Partio orain zailtzen ari zaio Sito Alonsoren taldeari. Ondo, hasi du 3 marratikan, baina gero ikusten ari gara, beherakada eta porcentaiak ez dira normalak, Aurtengo Bilbao Basketek lortzen baitu, egunetikan 40 inguru hortan partida galtzea oso zaila egiten zaio, 42 dabil, etxetik kanpora. Horregatik esaten dut, eta, partidan hasieran baziru dien, ondo hasi duela, baina geoztikan ikusten dugu beherakada egin duela bere porcentai hortan, eta espero ezagun, onera ekartzea berriz. Dena den, taktikoki Sito partidua prestatu eta aldaketak eskainitu dagoeneko. Bertan zorain eserita dago, eta haren txinparta gero berriz ere ikusiko du behar bada. Zanere partidua luze joango delakoan, hobe, denek protagonismoa izatea, Todorovici eman dion bezala lehenengo minutuetan. Garbi dauka erregai guztia ezin dula, agortu lehenengo zatian, eta horregatikan egiten ari da sarritan aldaketa horiek jokalari guztiak implikatuta egoteko eta garrantzi zuenak ondo iristeko bukaeraren. Bayerren defentsa ere gora egin du defentsa horrek, eta orain Dedovicek falta egin behar izan du. Kostatzen ari zaio baloiaren mugimendua tajuz,
egitea dominioni azkeneko minutu hauetan. Eurokapean normalean ez dira ikusten, ez defensak oso gogorrak, baino eta Alemanian eta gutxiago, baino hemen ikusten dugu Euroligako talde badela. Eta Pesic dagoela. Hori da bestia. Esan behar nizun. Herbel. Hugo. Ezagutzen den taldea dudari gabe. Raúl. Johnson gainean egonda. Ez da orain ezer ateratzen erasoan, Ez. Atiatuta geltuta, ikusi dugu gainaz CR joandan 12 puntu horiek hartu arte eta geroztikan tantaka lortzen ditu puntuak, oain erosoago ikusten dugu etxeko taldea. Herbel, Johnson zaintzeko irten da, Tipser etorri, nahi gabe etorri zaio baloia, Herbelek ikutu da hasiera baten, eta Alemaniaren laugarren puntu honen bestez, lau goiti dira Bayernekoak, 18 eta 14. Falta erasoan Herbele. Esango nuke iparra galduta ez, baina bai momentu honetan zorabiatuta dagoela txarrerako Dominion. Bai, irterako bostekoarekin oso ondo hasi du partida, baina esan behar dugu jokalari guztiak aldatuta dituela momentu honetan Sito Alonsok, eta nora ezean ikusten dugula momentu batzuetan oain bosteko hau. Espero ezagun, ondo kokatzea defensan, badirudi tenkatzen ari dela pixkanaka, eta gutxienez lortu egin dute, baloi hori eskuratzea. Fixerrek egin duen akatxe bakarra orain arte, 18 eta 14 markagailuan, ematen du Bayerrei, ez zaiola bat ere atsegin izan duen hasiera, eta orain alduen putria ari dela ipintzen atzean bederen, ezer oso okadezan Dominionek erasoan batik bat. Raúl, berriz ere badoa denbora aurrera, Mugan, bera jaurti behartu den, Ruoz, eskerrak, azken segundoan, azken aspere hortan, lortu iruko Ruozek, Dominionen hirugarrena laurden honetan, 18 eta 17, markagailua berritzeko balio irukorrek, Kops, bado aurrera Thompson, atzera Zirbesi, iruko marrati saiakera, joklari pusta. Olki ordainetan, Alemaniarrak, laugoitik Bayer lehenengo laurdena bukatu denean. Bigarren laurdena laiztera abiatuko da Munichek, Audi Domen justu ere, eta muturreko estadistika edo jokorik ez dauka Bayerrek. Baina bai joko ezaguna eta jokamolde horrekin min egin dezake eta nola egiten ari den azkeneko minutu hauetan. Baitu 6-7 joklari, normalean 9 punturen bueltan dabiltzanak. Eta hain erregularra diren horlako 6-7 joklari izan da, aurkariak badaki zer daukan, Bai, ezin dezu, fokoa jarri jokalari baten gainean, eta horrek, izlatzen du ze arriskoa daukate jokalari guztiak, Tipserrek erakutsi du nahiko garbi, 5 minutu ez ditu jokatu eta 7 puntu sartu ditu, oain hasi da Nedovic ere badakigu zezitala den, bere jaurtiketetan, eta, erne honberko dute jokalari guztiak, talde moduan defenditzen. Hoxan, aurreko astean, partidaren hasieran aipatu genuen, bi talde hauek direla fase honetan, iruko marratik eraginkorrenak, eta gaur etxean ari den Bayer, hasieran Bilbok txinparta hori erakutsi balin badu, orain pixkanaka etxekoak, Alemaniarrak ari dira txanpon horrekin erantzuten, eta gehiago esango nuke pixkanaka azitzen, bitik bi. Taldi berean esan behar dugu ez dira normalak, Bilbo asketen porcentaiak iruko malatikan, normalean hainbesteak katz jarraian ez ditu egiten, hasieran bi sartu ditu bertansek, baina geroztikan asko ari da sufritzen, eta ez hori bakarrik, azkiaren azpian ere jaurtiketa batzuk ezinezkoak. Azkeneko bezala, Rofek izan duena bezala. Dedovicek, orainez, kale, kantxan da Zuzia, errebotea jaso du bertansek, berriz ere lehengo bidetik itzultzen den bigarren laurden honetan.
premia baduelako bere taldeak, Bertans, haren gainean orain Kops dago. Problemak Taylorrek izan ditu, Renfro berriro itzuli da bigarren laurden honetan, falta lehenago, ez du balio saskiraketak, hori dio Koromilas greziarrak. Eta lehendabiziko laupabos minutuko alaitasun hori erasoan, desagertu dintzaio apatean Dominioni, Pesitzen taldea monoa ipini dulako batzean. Asko estutu du taldeko defensa hori eta ikusi dugu ezinean, Bilbo Basket, ala ere pixkanaka bere bostekoa egokitzen ikusten dugu Zito Alonso. Eta, ea zerbait lortzen duen, Raul Lopezekin ez du ez askorik lortu eta berriz ere Jana, antolatzea taldean. Ez ditu baloi asko ematen, eta gaur uste hori debekatuta dutela Zitorenek, eman dituztenak eman da gero, oraingoa honek, oraindik eta eragin gehiago eta ez onerako izango du. 24 eta 17, Kops, 7 puntuko tartea. Bila zetorren Dedovic, baina Ruof gainean dago, hor blokeoan geratu da kateatuta eta aldaka mugitu dulako Sabanovicek, epaile turkiarrak falta dirazi du. Nabarmen izan da, justu azkeneko momentuan gainditzen zegoen blokeo zuzen hori, Kleb Jana, eta Sabanovicek ikusi du, zertan zebilen eta mugitu ondo aldaka. Pesitzen herri eta ikusi besterik ez dago, Garbia izan da, nabarmena. Berrizte egin du Bertansek, berriz ere Taylor atera da haren gainean ipintzeko, lehen emaitza oso ona espadu izan bai erre, berriz ere ura da Bertansen gainean, irten eginda Suarezen iruko alegin hori. Hala ere, hainbeste kanpotik jaurtitzea derrigorrezko alda, komenigarri alda, Josean? Badakizu, jokamoldean olakoa daukan Bilbo Basketek aurten, iruko marratikan saiakera asko egiten ditu, porzentai normalak edo zuzenak lortzen baditu, beti partidan sartuta egoten da buru belarri, hori ez da gertatu erain arte, eta, zortzitikan 3 sartu ditu. Etorriko dira, bere onera, horregatik egiten dituztean beste saiakera, eta barrukaldean ikusteet fisiko aldetikan ez dutela, hainbesteko konfiantzarik ikusita ze gurra banatzen da barrukaldean, jokalari gogorra dituelako, eta, hor dago Thompson, Sabanovic ere, beti dabil, besoakin lan egiten, Brian, eta asko kostatzen ari zaio barrukaldea jokatzen. Dena den erasoko errebotera jotzen duen talea da. Bayer eta gaur errebote bakarra ez du hartu orain arte, eta aldiz Dominionek 6 daramata. Errebotean aurretik dira Bilbotarrak. 6. puntua sartu du, ze partziala ere hautsi du, honekin Alex Mumbruk, 27 eta 19, 10 puntu behetik egon eta gero, Alemaniarrek izan duten alderik nagusiena, orain arte, Sabanovic, honek Thompsoni, buelta erdi horretan, ondo menderatzen du jokoa, orain errebotea, edo zaindu Alexek, Suarezek esan nahi dut, Kops, Bogris irten da eta hor jai. Thompson labur geratu da, zorionez, falta zuzen egitera Kops, Janaren gainean. Biak atz jarraian egin ditu, lehen aipatu normalean gutxi egiten ditula, baina horrela jarraitu dezala, ikusita CR zirudien jaurtik eta hori azkeneko barnekaldi hortan eta harrigarria bada ere kanpora bota du. Zer supolsa dezake Alemaniarrek egin duten lehendabiziko iesaldi saiakera hori, orain dela gutxi 10 puntuko aldea baitzuten. Lan gogorragoa egin behar bainatzen, Bilbo Basketek oso ondo hasi du ekin dio partidari eta gero, bapatean argi guztiak izan dizazkio, espero ezagun pixkanaka berenera ekartea asko gelditzen da, nahiko ondo ari da jokatzen, suerte apur bat falta izan zaio, jaurtiketa batzuetan, baina, Alemaniako taldearen merituak ere izan dira, ondo ari delako defenditzen. Bertasekin jokatu beharra dago, atea zabalik ikusi du, pase zoragarria eman dio Alex Mumbruk, 8-4 partziala eta Pesicek badazpada gelditu nahi du, ez dadila Dominio Bilbo Basket berriro berotu, nonbait, utxartea. Arratsaldean jokatutako multzonetako beste partidan, Turkian, Banbitek 20 puntudatik irabazi dio Ratopan Ulmi, 92 eta 72, Turkiarrek beraz
3 garaipen dituzte, 3 ditu Bayerrek, eta Bayerrek gaur irabazi nahi du besteak beste, garaipenak sailkapena bermatuko diolako, Dominion Bilbao Basketek berriz irabazi beharra dauka. Galdu ezkero Alemaniarren menpe geldituko litzateke, baina guk zera ikusi nahi dugu berri hori piztutzen eta ahal izan ezkero partidu hau bere ganatzen bizkaitarrak. Momentu hontan 6 beti dira markagailuan eta Bayer pixkanaka etxeko giro hori eta etxean jokatzen ari dela baliatzen ari da edo baliatu nahian. Bogerisen defensa hemen, ez? Bryanten gainean, urratsak egin ditu nabarmenak, defensa gainditu ezinik ikusi dugu estatu batuarra, eta berriz ere eskuratu dute baloia, ez? Eta ikusten ari gara gainaz, Munitzeko taldea ez dela Dominion Bilbao Basket baino gehiago, ez? Lehenengo partean ikusi genuen, eta gaur ere, hortxe dabil, ez? Ondo, berriz. Eta Jana irutik ez du bat berare sartu, ez ziren gaizki jaurtitako jaurtiketak. Sartzen dituen jaurtiketak direlako. Hori da. Hor behar du zorte apur bat, dena den Bogrisek ondo estutu du Bryan. Bryan ondo ezagutzen du talde bilbotarrak. Jokalari batzu bintzat bai. Bogrisek kale. Biko jaurtiketetan ere porcentaia behirakada dator, ez? Hoi ez da normala 15 bakarrik sartu ditulako, ez? Eta batzuk izan dira, nahiko gertukoak eta harregarriak, ez? Baino hau ere nahazten egiten da. Baina Munbruren laguntza etorri delako. Renfro, honekin kontu zibili behar. Horre jaioa da. Behin aurkaria gainditu eta laguntza hain motel balin badator, berriz ere ateko atzea zabalik ikusi dute bilbotarrek, Munbru saskibarrura, 29 eta 23, dena denen lana orain atzean egin barra dago, Aurrean emaitza behar du, baina lehenik eta behin atzean puntu kopuru hori gutxitu beharrean da Dominion, ondo berriz ere Bogris, eta falta egin beharrean Taylor. Aurreko astean Bryantekin baino hobeto jokatu zuen eta min gehiago egin zuen Bayerrek Thompsonekin posizio horretan. Horrekin ez desan nahi Bryan jokalari txarra denik, ez da gutxiago ere, bizkarratzeko jokoa dauka eta paseak emateko gaitasuna. Baina ondo hartuta dauka, estu hartuta dauka Bogrisek. Bai, orain arte badirudi ez, Bogrisek eskautinaneko ondo eginda daukala eta ez dio amuari heltzen, ez? Ondo eusten dio eta keinu horiek ez ere zean gelditzen dira. Bertansek bere horretan jarraitzen du, puntuak bilatzen. Dagoeneko 10 daramatza letoniarrak, 5 puntuko aldea, Sabanovic berriz kantxan, ireki gindu Renfro dagoen lekura, honek itzuli, Sabanovicen jaurtiketa zen hori berez, sartzen dituen horietakoa, errebotea ondo itxi du, landu eta Dominionek, transizioan badator aurrera Munbru eta hor falta jaso du, bai. Taylorrena berriz, ez da txarrau, Bai, gaizki kokatuta zegoen, ez? Etxeko taldea eta hemen ikusi dugu, ez? Ze irakurketa azkarra egin duen, aukera bazukan pasea banatzeko, baina pasabidea handia ikusi du hor Alex Munbruk eta buruz jokatzeko aukera bikaina. 3. falta, Bryce Taylorrek, joklari horrek minutu asko hartzen ditu gantxan, ematen ditu gantxan, Gazitzer, eta Gabel, jakina, Taylorren ordez. Eta ematen du Pesicek, ez eta talde luzea izan, 9 gizon baino ez titulara erabili nahi Eurocup honetan. Ze ez dago mugimendu gehiago aulkitik. Baina 9 joklari on ditu. Hiru puntura horbildu da orain Dominion. Mosketa eta oso errez jokatu du orain Bayerrek, azkar eta zehat. Bai, dotorea jokaldia, ez? Hor aukera izan dute. Mondo bikoizteko baloia saskiaren azpian eta Bryantek horretzeukan, ez? Akatsa egiteko aukerari. Jana, ea laugarrena sartzen duen. Ez da ere, eta aurreko astean zein gaur, Jana ezer oso ez dadile. Ez, badirudi berriz ere, Zito Alonso guztartea nahi duela eskatu. Bryan, kapaz da hortik anamatu. Kapaz da. Eta jo,
utzi behar, inor ez da irten, gaitasuna dauka jokalari Kaliforniar honek, 34 eta 26, 8 puntuko aldea markagailuan eta orain zitok utxarte eskatu behar, arestian Pesicek egin duene moduan. Izaldi hau bigarrena du Bayerrek, eta ez dugu ez gehiago ies egiten ikusi nahi. Bide berdinetik jarraitzen du partidak, ez ikusten dugu Janak ez dituela sartzen jaurtiketa luze horiek, biko jaurtiketetan ere porcentaiaz dela inbestekoa, Bilbo Basketentzat, eta, bueno, espero dezagun, ez, jaurtiketa horiek sartzea, partidan barruan sartuta jarraitzeko, ez, hala ere etzaio gehiegi gustatzen ari, ez, Sito Alonsori orain arte egindako defentsa, eta horregatik ustartea, beek ere ikusi du erasoan ere kamutz eta atzean bigun xamar dagoela. Asistentziatan, Alemaniarrak aurretik 8 dagoeneko, Dominionek 5 baino ez, gutxi dira, dudarik gabe eta horrek islatzen du talde jokoa zein den. Atzerako 2-3 jokalde horiek kenduta, ezer gutxi, Asistentziak kontuan izateko, bueno, pase baten ondorion saskiraketa etortzen delako izaten da, eta jaurtiketa horietan, aske egindako jaurtiketa horietan ez duzte askorik lortu, ez? Agian taldeko jokoro pixka bat gehiago ikusteko gogoa badaukat nik, ez? Hori lortzen badu nik uste, hobeto jokatuko duela. Baiz, portzentaiak momentu honetan txarrak ditu Domenionek, eta onak, bikainak, aldiz, Bayerrek, lehenengo zati honetan. Bertans, haren vertikaltasuna denek ezin dute errepikatu, baina bakoitzak bere ekarpena gehitu beharko luke. Ea Monbru, bai ba, gainean Zirbes, hala ere, Zipser barka, eta hala ere, kapitainaren hirukoa, horretorri da erantzuna, 34 eta 29, Zipser, Gabel, Renfrori, gainean da orain Jana, blokean gelditu da kateatuta atzeti pasa behar, eta 3 segundo, Bryantek eremu barruan, beraz jabetza bilbotarrentzat. Gutxitan ikusten da, jokaldi hau, baina. Ahotik gendu diazu esan behar nuena, izan ere, aurreko astean eman zuen behin baina gehiagotan egoera horretan, eta ez zuten epaiek hori adirazi. Agian bideoa ikusita izango du, Koro Milas jaunak. Jana, hortik irten behar, pase hori, ez dakite nolatan eman izun Bogrizi, eskerrak inoren eskuetan gelditu ez den. Bertans, 6 segundoko jabetza, eskatu du argita, eta hor sorte izan du, urrea bai, dudari gabe. Bryant hor motelago denez, hemen ikusten dugu ez, alboko mugimendu horietan. Bitan irten da eta bietan harrapatu dute. Bueno, sisteman bidez lortzen du Dominio Bilbo Basketek aldaketak egitea, hor Munitzeko defensak, eta irakurketa azkarra ginen ondoren ikuste eta aukera badukatela buruz jokatzeko, ez? Hala ere, bueno, falta lelo xamarra izan da, asko komplikatzen ari da, ez? Bryant estatu batu barra hor goikaldean, eta azkeneko jokaldi hontan bertan salimentzu ikuste du. Lehen Todorovicek muturreko hautsi dio, eta orain berriz falta atera dio Bertansek, Bryanti. Bertansek atxena behar du, espada minutuak ondo banatu nahi ditu Sito Alonso, bigarren zatia oraindik luze izango delakoan, nekea ez dadila gertu. Bertans eta Monbru, beste batzuk ere azaldu beharko dute. Bai, ados nago. Eta hori uste denok ikusten dugula. Renfro, kanpo erten da Zipser, Gabeli usteko. Bayerrek ere jokaldiak lantzen ditu erasoan, baina beti ere erreferente nagusienen bila. Kasu honetan Renfro. Renfro lortzen badu aukera bat, beso hori armatzeko oso jokalari azkarra da, jolaztia hemen ikusten dugu gainaz, ze ondo baliatzen ditun blokeo zuzen horiek, eta aski ikusten badu bere burua, bea bukatzen ditu jokaldia. Janaren gaina markaketa berezi egiten ari dira, jakitun hor... Gabel dago gein gaina. Bai, eta Bryant ere erne. Gabelen defentsa zoragarria. Hemen ere berriz ere urrea, Jaurtik eta libreak uste tiru direla. Bai, iruko marratikan egin du jaurtik hori. Izango ditu Kleb Janak, 5. alegina zen hori, kanpotik. Eta bengoz, puntuak pilatuko ditu. Izan ere, 10 minutu daramatza kantxan eta ez du puntu bat bera ere sartu. Orain 3 jaurtik eta libre.
Beak ere ikusten du, ez, presio izugarria jasotzen ari dela, Gabel gehin gainean dago, ez dio usten baloia jasotzea, ez antolatzea ere, asko nekatzen du, ez, saskibaloia jokatutakoak badaki guzten bat nekatzen duen horrelako defensa gogor bat aurrez aurre, eta antolatzaileak ez du eze askorik ikusten, ez, eta Janari nik uste dut hori gertatzen ari zaiola. Pesitxek ere badaki, ez, Jana nahi bezala jokatzen badu, 20 puntu lortzeko kapaz dela, eta agian iturri hori agurtu nahirik egin dio horrelako defensa. Eurocup honetan bertaz batera puntu gehien pilatzen duen joklaria du Sito Alonsok, 13 batez beste, eta oraintxe lehendabiziko hirurak. Eta oberena porcentai hauekin eta 3 puntun. Bai. Ez dagoela markagailua. Ops. Ozen gainean orain Bori. Suarezek nahiko alan dauka Sabanovitzekin, aurreko astean bezala. Ondo itxita zegoen defentsa hori, eta Gabelen pasea ezinezkoa zen Sabanovitzen eskuetara iristea. Pixkanaka ematen du momentu txarrena pasa ditula Dominionek, antza. Bai, ez da, esan berdegu ez, beste aldean ere oso zuzen ari dela defenditzen Bogris Praenten gainean, eta ez hori bakarrik, ez, Sabanovic orain arte ondo defendituta daukate, eta badirudi hor ere aukera batzuk agortzen dituela, ez, aurkariaren gan. Movimenduak ondo ikasita, aurreko defentsa ikusi besterik ez dago. Mumbrú gortikan pasea, latza zen, bere lekura iristea. Sabanovic, antolatzaileen bila, hor da Kops. Dena aurreko erasoan, izandako huts hori, orain Suarez, faltaren bila. Bai, dagoeneko bi pase arraro batzuk, arraro xamarrak ikusi ditugu, ez, lehen Janarena ulertu zina zen, gero beste bat Herbelentzat pase pikatua, oain hau Mumbrurena gehiegi ari dira komplikatzen, ez, jokaldi batzuk eta errezago jokatzeko nik uste eta aukera badaukala Bilbo Basketek, ez, ireki ezkeo jokalari batzuk. Dedovic berriz kantxan da. Kops. Bryant espalin badago, pikanrola, gutxitan egingo dute Alemaniarrek, Sabanovitzekin saiatu diren arren, kanpotik jaurti behar, Bayerrek erasorretan. Bori, taskiratze ikusgarria aurreko astean, eta partida ona jokatu zuen. Oraingo ze punturik ez, Herbel, bestaldera egin behar, defentsa hori desorekatu nahian, patxadaz, azken segunduan, Suarez kale, errebote orain maizutasunez hartu du Bryante, Dedovic. Falta egitera jo du zuzenean berriro entrenatzaileak egin dut albotik, Borik. Bai, badirudi ez, nahiko garbi daukatela kontrarosurik ez, saskirak eta errezik ez. Eta transizioak kalera zuen behar dira nola doala, baina bi aldetan, falta taktikoiek errepikatzen ari dira asko. Irugoiti Bayer. Sabanovic. Kops. Zubira etorri da. Ezkerrera zabaldu, Dedovic. Eta inguratzeagatik, falta erasoan. Urgo figuratzeagatik. Epai Koromila zen. Erabaki hori hartu duena, jokaldia bertatik bertara jarraitzen ari zen. Eta Thompson eta Herbelen artean komeriak ikusten ez ditugu, ze aurreko astean izan ziren txinparta batzuk. Dedovic zein iruditzen zaizu, Alemaniara egin duenetik, joklari kementsua eta adimentsua bihurtu da. Bai, jokalari interesgarria da, ez? Kornelian jokatu zuen, Barsarekin, pitzatu ondoren, gero Obradoiron, eta... Barkatu, Josean, irukoa sartu bai du Herbelek, eta honen bestez partida berdin dut utzi du, iruko marratik. albistea da. Dudari gabe, hortxe da, berdinketa markagailuan, minutu eta 10 segundu atsedenaldira iristeko. Zailena pasaduela Dominionek esan berri du duela pare bat minutu, eta hala ematen du, emaitzori ikusi eta oraintxe. Kops, kostatzen ari zaio orain, baina aurkitu du horre Sabanovic, eta ez dakit 3 segunduak ezote dituen egin, Ala ere neko ondo jokatu du hor, Muncheko taldeak, eta ez dira oso ondo moldatu komunikazio atletikan ez Mumbrú eta ez Ruf.
Eta horregatikan, zalantza haietan lortu du saskiraketa hori. Utxeta ziko partziala zen hori, kosta eta pase hori, gaizki orain Munbruk. Ops, eta garbi zeukan, Borik falta egin behar zuela. Behin eta berriz gertatzen ari dena, transiziorik ez dute nahi, ez Bayerrek, ez da Bilbo Basketek ere. Falta ondo kudeatuta dituzte, Bai, orain arte bai, eta, esan behar dugu, oain ere bosteko honekin, bostekotikan oain kantxaratu du Todorovic eta Munbru eseri, baina beste laurak aldatuta ditu Sito Alonsok eta nahiko garbi taktikoki, ondo iritsi nahi du partidaren bukaerara. Bai, Munbruren beharra garbi dago, bertan zena ze esanik ez, haiek izan behar dira referentea momentu beroetan dudarik gabe. Eskarra da zitzen. Bai. Eta eskertia denez, besori ze ondo erabiltzen duen. Eta altuera horrekin, metro eta 3 zentimetro pasatxo ditu eta ondo koordinatuta da mutila. Laugoitik Bayer, lehenengo zatia amaitzear da Audi domen, Bori, ez du saskira behiratu oraindik, han ikusi du Ale Suarez, hau sartu beharrean da, eta sartu egin du Alesek. Suarez den lehenengo irukoa, 41 eta 40 markagailura, eta horrela bukatuko da beraz, lehenengo zatia modurik onenean. Izan ere, Dominionek bere zigilua utzi du, etxetik kanpora, 3,ratik, lehen zati honen ondarrean. Bai, eta ikusi dugu hobekuntza egin duela 3,ratikan, badabil hurbiltzen 100-40 inguru hortara, eta hobetzen badu, biko jaurtiketetan bere porcentaia partida irabazteko aukerak izango ditu. Ez dugu ikusten hain garbi, eta hainbesteko nagusitasuna Bayerren aldetikan, eta ondo iristen bada indar guztiekin Sito Alonsoren taldea, gustora egoteko aukerak izango ditu. Ea bigarren zatian Real Madriden aurkako partidu bera errepikatzen duen, Dominionek bere lana egiten duen, eta orain daukan markagailu hau alderantziz bihurtzen duen neurketaren bukaeran. Oraingoz, 41 eta 40 atsedenaldira goaz. Berriz ere Munikera egin behar dugu, izan ere bigarren zatia laiztera hasiko da, Bayern Munich eta Dominion Bilbao Basketen artean. Eurokapeko lasto 32-ren laugarren jardunaldian, 41 eta 40. Lehenengo zatiak utzi digune sensazioa, edo errealidadea zera da. Dominion Bilbao Basket bizirik dagoela, eta hori da dudarik gabe albiste pozgarria kontuan hartuta, bi saiakera egin ditula Bayern lehenengo zatian, eta ematen zuen jota zeudela Sito Alonsorenak josean, nola nahi ere, beti bigarren, hirugarren eta laugarren bizitza ere erakutsi du Dominionek, eta uste dut gaur batzuk erakutsi nahi dituela. Hala ematen du, eta esan behar dugu, hirugarren laurden honen hasiera garrantzi handikoa izango dela, espero ezagun ondo kantxaratzea, hasieran bezala eta mantentzea albaldin bada, eta ikusita ze gertatu den lehenengo zatian esan behar dugu, 3,ratikan bere porcentaia bere onera ekarri duela, 10-tikan 6 hartu ditelako, 100-tikan 42, eta agian biko jaurtiketetan realidad sufritzen, Gauza jakina da hori, begitxe gabe. Bai, barrukaldean zaitasuna ditu. Joko hortan behar du kementasun gehiago, eta ez da inor etorri taldera, ez da inor etorriko Eurokapeko 3 partidu hauek jokatzera. Horregatik handauka, hainbeste meritua, partidan barruan sartuta ikustea momentuetan, kontuan izan da gainaz bi falta teknika pitatu dizkiotela, Bai, gogoan izan, bat eta 10 aurreratu dela Dominion Bilbao Basket, bertan zen txinparta hasieran, eta gero, batean, utxarte bat eskatzerakoan iruditu zaigo, teknika Sitori, kapitaina Alex Munbruk protestare egin du, ari ere teknika, eta hortikan aurrera partida berdindu eta bide batez 10 puntugatik ihes egin du Bayerrek, baina bitan itzuli da Dominion Bilbao Basket, hartara dena irean dago, Banpitek irabazi du eta hoberu Dominionek gaur Munichen irabaztea bada espada. Hasi da bigarren zatia, eta bigarren zati honetan bostekoa ez da hasirakoa. Ez dago Todorovic, Ale Suarez baizik. Bertans, Munbruri eman, kanpoti berriz, baloia irten egin da. Enpresa ze jokatu izan du hor Munbruk. Renfro. Mesik berriz oiko iturak ditu. Ez eta
honek ere aldaketa bat egin du. Zipser ondo jokatzen ari da, eta bostekoa ez du errepikatu honen beste. Renfroren sarrera, Alperri, Bertans. Pasa egin da, Bai, Zipser gainean egonda ez zen erresa. Renfro. Pixka bate burua galduta dute bitalek. Gabel, ez dauka jaurtik eta klasiko hietagoa, baina erainkorra bai oso. Igidura gutxi. Bai, ez du gehiagik loratzen, eta hemen ikusi dugu, oso jokalari arriskutsua dela, eta gaur bederen ari da egiten lan gogor bat Janaren gainean, eta Janak ez du aurkitzen, erosotasunik, eta asko sufritzen ari da, defensarrekin. Asmoa hona zeukan Mumbruk, hirubider atea zabalik ikusi bai du lehenengo zatian talde bilbotarrak, baina kasu honetan bi aurkari zeuden, baloi horren marran, eta etzaio pasea iritsi Bertansi. Segundu bakarra. Horikan zale batzuk, bipak izan. Segundu batean egin daitekeena. Suarez iritsi da, lo harrapatu du. Sabanovic, bizkarra harrapatu, eta 44 eta 42 Suarezek 5 puntu jarraian dara matza. Zatiko irukori eta lehendabiziko bi hauek bigarren zatia. Pesicek begiratu du aukera esan ez. Enabarritzen. Nogaleike hori. Falta Janak. Jana behin eta berri zigortzen saiatzen ari da Bayer. Bultzada hori dena ingarbi ez du ikusi eta hau zigortzeko modukoa zen. Epaiek ere ez dute ikusi. Gabel. Nola doala Zonsoni eman. Tenkatuta dauka defentsaren dominionek. Renfro, Bogrisen aurrean. Eta horre Bogris baino azkarroa izanik. Balio du saskiraketak, Bogrisen falta. Renfroen abilezia aipatu beharrik ez dago. Gehigarria izango durain. Jaurtik eta gehigarria. Eta Sito Alonso Jana dauzkan goraberak ikusita, horren jakitun, Jana deitu du albora, baginduak emateko. Raul Lópezek ere ez dio erantzun gehiegirik ere eman, eta agian horregatik nahi du jarraitu Janarekin. Hor gabezi badago. Eta gero Suediarrak ere ez askorik ez du egin, eta garrantzi hondeko partida daukate aurrez aurrez. Horregatik nik uste dut Janarekin nahi duela jokatu lortzen duen hobekuntza. Renfroren falta, adierazi du epaile turkiarrak, eta antolatzeek aipatu dugula, esan dugu arestian, begitxez egoteak gabezia handi bat sortzen dio Dominio Bilbasketi, arazo txoa, zesanik ez antolatzaileek euren lana behar bezala betetzen ez badute. Baina Bayerren meritu ere badaz, Margareta hoien aldea, bai Raul eta bereziki Janaren gainean zorrotza da oso. Suarez berriz, 47 eta 45, bigarren hirukoa, Maokoak. Hau da, gaur da, bere eguna, aukerak izango ditu, minutua jokatzeko, lehen aipatu duzu, begitxez dagoela jokatzeko moduan, barrukaldean gabeziak dituela, gaur Bilbo Basketek eta, horren... Ez dakiba, Fonsonek ezaldu baloi hori ikutu. Hala ematez den, eta horren jakitun, Uste zuzendu behar izan dutela. Haumen berriz Suarezen iruko hori, 8 puntu dara matza, jarraian, zuzendu egin dute epaiek, ze denek ikusi dugu. Barruan arrisku gutxi sortzen du gaur Bilbo Basketek eta horregatik aukera dauka, Municheko taldeak presio hobeagoa egiteko kanpokaldean begira nuna ari diren jokatzen momentuetan, hor 9 metro inguru hortan, eta hortikan ez da izaten otxura gehiegirik sistemak lantzeko. Mumbru, bikaina, 47 utzi du markagailua. Partidan murgilduta Dominio Bilbao Basket. Etxetik kanporari da 6-6 orain arte. Zazpigarrena behar du, eta nahi dugu. Zipser, Renfro. Sabanovicen blokeoan gora eta bera. Eskubitik ez, ezkerrera egin behar. Hor laguntza eskatu du berriz. Eta bultzada, Sabanovici Mumbruk. Mumbruren hirugarren falta. Arriskutsua. Jodu, Zipser aurrean izan da. Irakurketa egokia egiten duen Sito Alonsok,
egoera ipini denen moduan, Mumbruk jarraitzen du kantxan, bien bitartean, Thompsonen jaso urratsak. Garbiak. Baloia jaso eta jeisteragoan, jarraitu du gelditu ezin. Paseare etzen nahi bestekoa. Hortara olainan ikasi zuen urtean, Unibertsitatean liga irabazitakoa da, aurreko astean aipatu genizuen bezalaxe. Eta Unibertsitatean jokoetan, estatu batutako selezioarekin, jokatu bat. Hau ere ez, bakarti xamartzen ba. Bai, hori sartzekoa zen, hori izan da, garbiena orain arte. Thompson, Sabanovic, bitan pentsatu gabe, ez, errebote ondo itxi du Ale Suareze, janari eman, buru altxatu, ez dauka paserik, Bogrisen laguntza behar zuen hor, eta Kabel eta Thompson, uste Eslovakiarraren falta dela, biak iten dira aurrerantza, edo Thompsonena. Biek falta egon da. Biei bana. Ez dugut adierazten. Estadistika ofizialean ikusi dugu, ikusiko dugu orain ber. Badi egon behar, ze hau berritzen denerako. Bertans. Thompson irten zaio. Oizondo hor, ondo jarraipena. Eta Zixerren falta ez da txarra. Honen bigarrena da. Picarrol bakarra burutu gabe orain arte Dominion. Bai, orain arte ez dute gehiagi jokatu Bogrisekin, ez? Nire ikuspuntutikan min gehiago egiteko kapaz jokalari greziarra. Hor utxune handia ikusten ari garalako gaurko partidan, ez? Lehen aipatu jakitun dela, bai, ez? Hor ez dagoela Begic, zaitasuna dituela barrukaldean jokatzeko eta horrek ematen dio aukera kanpoko lerro hori hobeto presionatzeko. Eta zergatik ez aprobetxatu, ez? Blokeo zuzen horiekin Bogrisentzat hor utxune horiek. Azkartasun hori, hain zuzen ere. Lehendabiziko 2 puntuak sartu ditu greziarrak, 47 eta 49. Lehenengo laurdenaz geroztik etzen markagailuan aurretik Dominion. Zenbakiak bere horretara bideratzen ari da talde bilbotarra eta honen bestez aurretik da markagailuan. Kops, orain kateatuta apur bat Bayer. Kopsek ez du garbi ikusi eta jaurtitzea erabaki du eta ondo gainera sartu egin du. 49. Horreko asteko bukaera izango aldugu berriz ba, asko geratzen da oraindik. Hana, Gabel irten da, Bogrisen laguntza, hor behartu du ondo, guztuan Bogrisek harrapatu, Mumbrú! Minutua bere ganatzen, jokatzen eta puntuak pilatzen. 49 eta 52. Dipser, Nikoa. Gutxi, Bai, hemen abantaila badirudi ez, oso estuak izango direla, alde batean edo bestean, espero ez dago, aukerak baliatzea ondo, orain arte bezala Bilbo Basketek, eta, esan berrego ez, orain arte nahiko ondo ari dela jokatzen. Bertans eta Mumbrú, eta haiek ez daudenean, Ale Suarez kanpotik. 51 eta 52. Ops. Ez ere grabatuta erasortan eta Gabelen urratsak bertan zorre egonda nabarmenak. Hemen da Mumbrúren irukoa nola atera duen Bogrisek baloia, pasea nola edo ala, eman duen arren janak ikusita etzeukala aurrera egiteri. Bai, baina Bogrisek jokatzen badu barrukaldean hori gertatzen da, ez? Ekartzen ditu bi edo hiru jokalari, eta pasea azkar ateratzen du kanpora. Eta oso ondo aurkitzen ditu, ez? Kanpoan dauden jokalariak aske baldin badaude eta Mumbrú badakigu, ez? Nolako portzentaiak lortzen dituen, Bertansek ere bai, eta nik uste ondo aprobetxatutako aukera izan dela. Ondo zabaldu dugu, berriz ere Bogrisek eta hortxe zen gatilua pres. Letoniarra, Bertans jauna injustu ere. Hirukoekin partiduak beste itxura bat hartzen du eta Dominion Bilbo Basketen alaitasuna plazaratzen da berriro eta Pesitzen haserrea. Utxartea!
baduzu errepikatuta Bertanse gauzatu den azken jokaldia, 3-marratik. Monbruren antzera puntuak bilatzen ari da letoniarra. Eta Brian itzuliko du kantxara Pesicek. Zentimetroen bila. Zentimetroak eta kiloak izango dira. Gero Brian erabiltzen jakin behar dute bere taldekidek eta horren jakitun Dominionen defentsa ona da, bereziki Bogrisena Kaliforniaren gainean. Pio pase haren eskuetara iristen utzi nahi Bogrisek. Eta falta hau adirazi duena Koromilas, Ez tegit da, adirazteko modukoa zen. Raul Lopezen bertxorik onena behar dugu bigarren zati honetan, lehenengo zatian ez baitu maila erakutsi. Gatara Bogrisen laguntza ipinu du Txito, Kops, Zipser. Kostata baloi hori, baina barruan ipinu du, irukoa. Eta bi sartu ditu dauneko. Raul López, Alex, Suárez, Bertans, hau ez dago gelditzerik. Buene, ikaragarria. Ez dago gelditzerik. Zuzia badatorrenean, hobe bertatik kentzea. 54 eta 57. Bertans eta Monbru hor balin badaude, mehatxua du Bayerrek, dudarik gabe. Ere asko geratzen da, bai, baloia Dominionentza da. Berriz ere, zigorra, Taldekide batek zigorra Zonsoni, ez da lehenengo aldia. Ez, pase hori ikusita gainaz nola zetorren, jarraipena eginez oso txarra izan da, eta bueno, eskerrak Bilbo Basketentzat. Erakusten ari da, kapaz dela, partian barruan egoteko eta garrantzia handiko minutuak ikusteko aukera izango dugu, azkeneko 3 minutuak. Raul López, ez, labur, Thompsonek errebotea, kendu indio Erbeli. Zipser, Kops. Bederatzi joklarin errotazioarekin jarraitzen du gaur ere Pesicek. Zipser, netzako amez gaiztoa da, Bai, gaur Bayerreko jokalari hoberena. Dudari gabe. Dagoeneko 16 puntu sartu ditu, hortxe, zenbakiak. Falta Bryantek. Bueno. Bigarna. Bultza egin diola, esan du, zeharkako bloke hortan, eta, bueno, badirudi, epaile greziarrak nahiko garbi zeukala. Orain arte zer gutxi, erakutsi du John Bryanek. Eta Taylorrek 3. falta egin duenetik ez du gehiago ikusi kantxan, lehenengo laurdenaz geroztik. Beraz, 8rekin ari da, Bayer. Ruo. Puntua sartzen dituen behingoz. Ondo Bogrisek jarraipen horretan, baloia barruan utzi du greziarrak, 4 guztira. Aurretik Dominion. Erbelek errebotea itxi du. Bertans gaindituta zukanean Kopsek. Raul López. Bertans. Ruo. Zirbesen aurrean ez du jaurtitzerik, luzeagoa delako. Azke da Bertans, eta azke balin badago, hor da erantzuna. Afal Bertans. Ze partida, 19 puntu dagoeneko. 3-marratikan. Hori da. Aurreneko biak partidu hasiala, eta beste biak laurden honetan. 6 puntuko aldea. Gehienez 9 izan ditu, neurketaren hasieran talde bilbotarrak. Kops. Gaulek eutxi egin dio hasiera baten. Kopet temati ondo besoa luzatzean. Bertans, Zipser hor aurrean egonda ez da usartuko. Normala denez. Rauli eman. Keinu egin, baina Thompson ere luzea da. Erbel. Eta errebotea Bogrisek. Erasoko errebotetan, Dominion gaur Bayer baino hobeto, eta hori bai dela bitxia. Bai, zentzu duen ari da jokatzen, ondo ari da kargatzen gaina erasoko errebotea. Eta hau, jokaldia 4 aldiz ikusi dugu dagoeneko. Bai, atzeko batea iriketzen diote bueno, eta berriz. Ara nola aldatu den hor gehiagoka, orain 8 puntuko aldea duena Sito Alonsoren taldea da. 56 eta 64. Azken segunduak 3. laurdenaren ondarronetan. Kops, Ryan,
Zabaltzen balin bada seinale txarra izaten da, Zipserre gor presaren presaz jokatzea, ona, dudari gabe. Eta Raul Lopezen defensa oso zuzena izan da, Ba orain psikologikoki golpea eman dezake Dominionek azken laurdena hasi baino lehen, Jokaldi honetan etekina lortu ezkero. Herbel, pase hori, demosketa egina hasia zen errebotearen bila behar bada Bogris. Sakatxoiek momentu horretan geroragian barka ezina dira, Bai, eta, bueno, egia da, Bayernek gehiago galdituela, baino batzuk hain leloak izan dira, Txito Alonsoren taldearenak eta agian horregatikan, hori bai zaindu beharrean ikusten dugula. 6 segundo. Dedovic. Ez. Bogrisek errebote hartu, eta ez da emaitza txarra, azken laurdena jokatzeke geratzen denean Munichen. 56 puntu ditu Bayerrek, 8 gehiago Dominion Bilbao Basketek. Etxetik kanpora ari da Dominion Bilbao Basket eta orain arte etxetik kanpora beti garai irten da. Gaur alabeharrez, garaipena lortuko balu, orainikan zeresan handia izango luke, naiz eta azken bi jardunalditan etxeko bi partidak galdu egin dituen, baina behintzat lehenengo jardunaldian kanpoan irabazi izanagatik gaurko orekatu dezake, eta oraindikan dena airean, eta ez hori bakarrik. Irabazi ezkero, Bayerrek ere tentuz ibili beharko du, hiru taldeen arteko berdinketa eman daiteke, batek daki, eta bestela Dominionek oraindikan bere eskuetan izan dezake sailkapen aurrengo faserako. Baina beti ere, orain daukan markagailuari uzten badio Dominionek azkeneko laurden honetan. Eta egia esan, 3,tik 3 gehiago sartuko dituela dudarik ez dut, 10 daramatza dagoeneko, batez beste etxetik kanpora 11rekin ari da Txito Alonsoren taldea aurten, eta gehiago pilatuko ditu, Hala dirudi, eguneko bikaina lortzen ari da orain arte, ikusten dugu gainaz biko jaurteketetan ero irukoetan porzentai berdina lortzen duela, orduan zergatikan egin, bikoak ez baldin badaude hain garbi. Eta kaso ginezkio, kantxan gertatzen ari daena, badirudi aukerak izango ditu. Postekonekin, Mumbrú eta Bertan Sexerita, azken txampa joka dezaten biek, orain defentsan, oinarritu nahi ditu minutu hauek, Zitok nunbait, talde honekin. Eta Renfro hori ikusita, zuzeneko martxa ipini du nunbait. Bai, hala ere esan berdego, orain dela astebeteko partidan Renfroren zenbakiak oso onak izan zirela, orain arte ez dira inbestekoak, baino ondo mantentzen badu, defentsa hortan eta ondo saiatzen bada bere gainean, aukerak izango ditu, baina hemen ikusteko korrika egiten. Hemen esan behar nuen, Herbelek hor eman duen pase hori, etzela zuzena eta gehiago. Momentu horretan egin duena egitea, Bayerri abantaila ematea baino ez da, gertatu den moduan. Behar ez diren pase batzuk ikusi ditugu partidan zehar, egia da orain arte, behatzi baloi bakarrik galdi dutela, Bilbao Basketek baino. Batzuk izan dira hain leloak ulertu ezinak, eta gero erantzunak alakoak izaten dira. Hartara ipatu eta azmarratu dut, Dominionek daukan bostekoa minutoetan kantxan. Bai. Eusteko balin bada, ondo, baina hori egiterik espalin baduka bostekonek, gerora berriz ere buruko minak. Oraingoz, 4-8 partziala, Zipserrek atxeen hartuko du, Gabel kantxara. Hori da oinarrizko aldaketa. Jatorrizkoa esan nahi nuen. Zabano idan. Ro. Herbelek berriz ere Bogrisekin jokatu nahi. Baina Zabano itxe gainean zen. Bayerrek partida estutuko du berriro. Oain ikusten dugu presioa egiten ari dela eta zaitasuna ditu. Braianten 3. falta da hori. Alboak zaitasun izugarri ditu. Hirurak ez, bi egin ditu toki berean, bestea berriz lekuz kanpo. Hori da.
3. urtea du talde honetan eta beste 2 urte berritu du. Bestez Alemaniako ligan urte batzu dengo ditu, ez? Ulmen lehen 2 eman zituen 2 denboraldi. Todorovic. Partidako jokaldirik ederren eskaini digu lehenengo laurdenaren hasieran. Bogris, hor zabaldu. Herbelek labur, Bogrisek oso ondo landu errebotea, Bryanten aurrean, erraldoi, Lan bikaina ari da betetzen, gaur ere jokalari greziarrak. Ondo. Bikaina hau ere, eta Bogrisek biribildu du, Raulek hasi, Todorovicek jarraitu, azken baten serbiarrari dagokio asistentzia eta puntua berriz greziarrarentzat. 6 goiti, Dedovic, ondo. Falta espero genuen, ze hau gertatzen ari da neurketa hasi denetik. Ez dago kontrarazorik eta hemen... Azkeneko jokalaria zen, nabarmen gainez. Araudiai zoin ezkero, araua batzutan, zertarako egiten den, galetu beharko dugu, Hor bai, bazukala aukera, zerbait gehiago lortzeko Bilbo Basketek. Todorovicek, Ruofek ondo zabaldu. Herbel! Bikoa, marra zapaltzen ari zelako. 68 bostekonekin berriz ere itzuli da partidara eta lehen zeukan alde horretara Dominion Bilbao Basket. Pesicen utxartea. Estadistikei gainbegiratu txiki bat laburra eman ezkero, niri esanguratzea iruditzen zait detaile bat puntuen alorrean. Alegia Bayerren badaude 6-7 jokalari normalean 9-10 punturen muga horretan dabiltzanak, eta gaur Renfro eta Zipser baino ez. Bi horiek baino ez dabiltza zenbaki egiten gainetiko guztiak urruti, oraingoz. Bai, eta ñabardura ze partido txarra jokatzen, bai Samanovic, bai Thompson, Renfro. Eta hau bai, hau bere zenbakietan ikusiko dugu partidaren bukaeran, baina, orain arte nahiko ondo zainduta dauka, Bilbao Basketek. Bosteko bera mantentzen du kantxan, eusten dion bosteko ni Sito Alonsok. Bogris, haze baloia atera duen kanpora, Todorovicek sartzen badu horien, Sartzen badu esaten ari nintzen, ze izan du aukera lehenengo pase hartuta, baina posizioa landu eta zuzendu nahi izan du hor, eta araze 2 jokali egin dituen aldi berean, Lehenik eta behin, hau, pauso hori atzera eman da, 3koa sartu, Gabel gainean egonda, eta gero, baloia eskuratu, edo harrapatu du, defentsan egindako lanarekin. 63 eta 71, eta nire galdera da, lehen bi teknika dirazi dituzten bezalaxe Dominionen alde, orain zergatik egongo zanagian, uste egon dala. Bai, Gabelek, purrusta hortan nik uste gehiagi behartu duela jokaldea. Egon da, Gabelen teknika beraz. Eta arbitro turkiarra, Ersan Kartal. Zegoen hor bere gainean eta esan dio ez jarraitzeko, bide hortatik. Garbiak izan dira gainez urratx. Bai. 73 eta 72. Bogris. Todorovic. Keinu egin. Renfro ez daki jaurtiko duen ala ez. Raulek hartu behar du erabakia. Ardura. Baloia nondik nora eraman behar den esateko. Todorovic, orain bai, jaurti beharko du. Eta ondo, falta lortu delako berriro Gabelena. Gabelena edo Bryantena? Azken momentuan. Edo Bryantena, bai. La Bryanten baldin bada laugarrena, Haze partida txarra darama. Bai nik usteten laguntza hortan. Bai, Gabel atzetik eta Bryant aurretik. Ez, epaiak Gabelena da, Epaiak Gabel. Bai. Bryanten faltare egon da gerora. Baina aurrez Gabelena. Orain danbor hotxoiek ez dira entzuten, Txistu hotxa baizik. Txistua, bai. 10 puntu goiti Dominion Bilbao Basket. Hasieran bezala. Eta hori zezik, Maike Garna ez da iritsi, baina zein sartu da, Bogris ez. Lehenago, bea, ez Todorovic, beak ikusi du okertzik jola jaurtik eta hori eta beak hasi du,
Bueno, Josean, 7 minutu bukera iristeko 10 puntuko aldea. Eta Bayer, bigarren zati honetan, arestian aipatu zen bezala, Real Madridin aurka gertatu ditzaiona, etzaio errepikatuko, baina emaitza bai kontra daukala beste behin. Alegia, ardura handiko partidetan, ala ere bandikan asko gelditzen da. Erantzuten jakin behar du talde alemaniarrak, eta Dominio Bilbao Basketen esperientzia trebezi hori hor da, eskarmentua. Bai, oberena bosteko honekin ari dela, ez bakarri mantentzen, baizik areagotzen pixka bat, Todorovic. Baina arte minutu gutxi izan ditu, azkeneko astetan bederen, pasea Bogrisi. Zapaldu bindu ez urratxak. Raulen urratxa dira, bai. Eta Bogris hor sartzen den bakoitzeko, arekin jokatuta lortzen du Dominionek jaurtitzeko aukera garbia. Itxe egiten da, bere gainean defensa eta baloia ateratzeko aukera bikainak sortzen ditu hor jokalari greziara. Naiz, dagoeneko 3-4 asistentzia banatu ditu. Raulek hartu du aldaratze hori. Orain ez du asmatzen Bayerrek eta uste dut arduraren zama ere iritsi zaiela Alemaniarrei, Bai, komplikatzen ari zaio, ez bakarri partida, baizik sailkapen ere, bai, gaur irabazi ezkero, datorren asteko partidak garrantzi gutxi zeukan beraientzat eta begira, Bain beharrezkoa izango da, garaipena lortzea beraientzat ere. Todorovicek jaurti berra dauka, hortxe da, errobotea landu egin du Duofek eta Bogrisen eskuetara azken finean. Jota dago Bayer, Josean, jota dago Bayer eta buru belarri lanean, etxetik kanpora arituta Dominion Bilbao Basket. Ona pasea. 12 goitik. 5 minutu eta 40 segundo. Bukaera iristeko. Herbelek ipini du, alderik handiena, Bilbotarren aldera. Brian tezdinean. Ez dute orain saskia haundi ikusten txiki baizik Germaniarrek. Renfro, argiketa eskatu du, Herbelekin jokatzeko. Badoa barrura, Herbelek eutxi egin dio, baloi hori ez da sartu zorionez, baina falta egon da. Bai, eskua jarri dio baloiaren gainean eta agian eskumutronen ikutu dio azken momentuan. Eta oso ondo Renfro, indartsu eta lortu egin du azkenean jaurtiketa hori egitea. Dituen hankame horiekin, Ez dira. Badirudia askotan ezinezkoa dela, baina ze trebea den baloiarekin nola babesten duen baloia eta Valladoliden erakutsi zuen bolada batean eta Gasteizen 4 partida baino playoffetan ez zuen denborarik izan bere maila erakusteko eta honen bestez aurten talde honetan da iaz Berlinen jokatuta gero urtebeterako sinatu du. Urtez urte jotzen duen jokalaria da. Badakielako urtero izango duela eskintza honen bat. 17. puntua, dagoeneko, gaur ere. 5 minutu pasatxo, Jana itzuli du kantxara Sito Alonso, Raul Lopezen ordez. Pixkanaka joango da bostekoa moldatzen, Ruof, baina arte gutxi, beste tankera kolana egin du eta ara Herbel zer egiteko gai den. Kanpotik asmatu behar. Hau ez da gauza berria urtengo Eurokopa honetan. Dominio Bilbao Basketen urrundiko jaurtiketaren erantzuna. Zitala. Brian, laguntza hor etorri da, Briantekin jokatzerik bai eta azkenik zintzikatu dena Zitzer. Ondo jokatu du, hemen Bayernek. Ondo mugitu dute baloia, 2 bateko defensa egin duen, bigarren laguntza berandu xamar iritsi da eta baloia bikoiztu ondoren ondo bukatzeko aukera. 12 daramatza Dominionek dagoeneko. Zenbaki Petrala zeramatzan lehenengo zatian, baina zuzentzen hasi da ondar horretan eta geroztik bere zenbakietan dabil. Hor nahaztu eginda, lehenik lurrean gelditu delako Bogris, ardura guztia utzi dio Herbelik eta horrein barkamen askatzen Sitori, bai. Ondo, alboko marratikan beak egin du falta egiteko. Bueno, horre, defentsa horren asmoa etzen txarra, inguratu nahi zuten Brian, baina lortu du pasea ematea eta gerora hemen etorri da. Herbelen erantzuna kanpotik. 77 eta 78, 4 minutu pasatxo. Denbora aurrera doa, Kops berriz kantxara, antolatzaile lanak egiteko. Renfro. Berantzaz etorren baloia bai. Beraz txapela alperrik. 79. puntua Bayerri eman dio Renfro eta utxarte eskatu du Sito Alonsok. Zan ere markagailua dagoen bezala, orain burua behar da,
Bai, garaipena lortzea da, ez, beharrezkoa eta albaldima da gainditu, ez, aberaxa, ez da, gehiagizkoa 2 puntu bakarrik izan zirelako, baino... Oso garrantzitsua da, Bada espadare, bai, eta... Panbitekin momentu daukazu negora daukazu. Bai, 9 puntu azpitikan, ez, eta agian lehen aipatu duzu, 3 talde hauen berdinketare gertatu litekena, ez, eta bada espadare, alde haundienekin bukatu behar da partida. Edo Bayerrekin berri duta bukatu, eta orduan gaurko puntu alde horrek balio du. Batek daki, ze Panbit indartxu gaur behintzat. Eta bien bitartean, esan dezagun, ACB-ko taldei dagokienez Eurokopa honetan, atzo Valentziaren bigarren porrotori jarraian astebetean Limoxen aurka, AC egoeran jarridan Pedro Martínez-en taldea Eurokapen, bestalde, Herbalife garaipen handia eskuratu du Saratofen, lekutan dagoen hiri horretan Errusian, hanka-herria dute hurrengo fasean Las Palmasekuek, eta Kai galtzen ari da Italian, Sassariren kantxan. Eta Dominio Bilbao-Basketi dagokionez, zaharrak berri, etxetik kanpor ari da, eta markagailuan aurretik. Bai, baldirudi presio gutxiago nabaritzen duela, ez, etxerikan kanpo eta guztago jokatzen duela. Ikusita gainaz ze maitzak lortu dituen orain arte. Kezka aurpegia, Bai, ez dute garbi ikusten. Eta, bueno, oraindik asko gelditzen da, espero ezagun zentzudun jokatzea, pixkanaka lehen aipatu duzu moduan Sito Alonso bere bosteko berena kantxaratzen. Eta, lortzen duen, ez, garaipena. Nahiko atxeen hartu dute Munbruk eta bertan ze. Sabanovic hor, egin beharretzuen falta egin du Bilbao Basketen mesedetan. Eta bate daki Epesicek bota izkionak Balkanarari. Ze gaizki ari den jokatzen, ez? Oain dala astebeteko partida eta gaur ere berdin sama. Hala ez, zergatik kanpo grisek, jaurtiketak. Bultza egin diote edo Munbruri egin dio falta, ez? Sabanovicek. Bultzada lehenago torri dagago. Agian horregatik, ez? Eta desorekatuta gero Munbruren gana jodu. Bueno, eta Bogrisen gainean, beste behin, zoragarria jokatzen. Loreak baino ez, gaur ere. Nor sartu da, Zipser. Beraz, errepikatu beharko du jaurtik eta Bogrisek. Lau minutu bukera iristeko. Eta Giorgio Bogrisek bere lana egiten jarraitzen du. 8 puntu eta 8 errebote. Bigarren zati honetan lortutako puntuak dira. Erreboteak 8 dira bai, 4 defentsan eta 4 erasoan. Eta asistentzietan ere ez dago gaizki, 3 eman ditu. Eta nolako defensa egin duen partida guztian zehar. Gainean gaur eta aurreko astean ere bai. Golpea jaso du Jana, baina falta. Baina denbora pixkanaka aurrera doa, ez? Eta hori komeni zaio. Aukerak izaten ikusten baditu azkar jokatzeko Bilbao Basketek, aprobetxatu dezatela, ez? Baina bestela denboarekin jolasteko eren guztea aukera momentu enten badauka. Horai luze jokatu beharrean eta atzean etekina lortzen utzi ez Bayerri, Kops. Buruz-buruko jokaldia zen hori, bere jaurtiketaren bila, horre, ze desoreka, errebotea ez duten ez itxi, Bogris eta zeintzen bestea, izketan hasi dira hor, jarraitu horrez. Bertan kontrarasoren bila zijoan eta hor utzunen abarbena. Falta erasoan da, 72 eta 79, huts hauek ez daitezela errepikatu gehiegi. 7 puntuko aldea, jabetza Bayerrek izango du, eta zaleak zutik bosgaraioetatik animatzen ari dira ba. Nola izatzen diren gauzak, Lehengo bostekoarekin asko zehobeto ari zen jokatzen taldea, eta aldaketak egin ondoren urduritasuna nabaritzen ari da. Jajovic, Thompsonen blokeoa, atera egin behar berriz, Thompson aurkitu du hor, Kops, Kopsek Thompsoni, ez, Zipser, Kops, nahikoa denbora, ez da ere, eta Bogris erraldoi.
falta Renfroren omen dela, adierazi du Koromilas greziarrak. Bejonde jola, Bai. Hala ere, Pogrisen lana behi eta berriz azpimarratzekoa da. 9. errebotea. Eta ze garrantzia daukan errebote honek. Haundia. Pesitxekin hitz egin genuen aurreko astean eta Bilbao Basketenkin zeukan errezeloa itzela zen gero. Bai, errespetu galanta eta gaur ere kezkatuta ikusten dugu hasiera-hasieratik urduri. Esaten zuen Bilbao Basket ez da Valencia, Real Madrid, Barsaren pareko taldea, baina bai talde serioa eta oso ezerosoa. Bai, neko argi dauka. Garbi dago. Bi minutu luze, bukaera iristeko. Falta izan da, bai. Rufena hor eskua, besua zabalduta utzi du eta falta garbi izan da. Etzen beharrezko falta hori momentu hortan. Bonusean sartuta dagolako. Hoxean, bitxikeri bat, Eurovisio ikusi edo jarraitu aldezu inoiz lehiaketa, abesti lehiaketa? Bai. Eta ez duzu gogoratzen kantxa? Kontxa ez duzu gogoratzen? Audi done? 1982 hemen izan zen, Alemanian, bai. Orduan ez dute... Beste itxura bat izango zuen. Baize, kantxa hau, 1972an eraiki zuten, orduko Olimpiar Jokoetarako. Eta bolada batean erabili baina beste bolada batean erabili gabe egon zen. 2011 arte, Bayerrek erabiltzen hasi zuen arte. Mumbrú, eskuz aldatu ara! Nola provokatu duen falta hori, Dudari gabe, jokaldi hau ere... Luze jokatu du, lortu arte azkenean desoreka eta, jefeari, eman diote azkenean baloia. 20 puntu, 19 daramatza Bertansek, 20garrena sartu du Mumbruk, eta gainera orain jaurtiketa gehigarri izango du. Bi arma nagusi horiek gordeta izan ditu badazpada Sito Alonsok azken txamparako, eta gaur errotazioaren gainean aitzaki gutxi ipini behar, Oso ondo kudeatu du talde guztia orain arte, ez? Eta, oraindikan 2 minututarri gelditzen dira, baina oso indartsu ikusten dugu dagoen, bostekoa dagoen kantxan. Talearen arra, nabore hori, azpimarratu beharra dago. 8 puntu larduitu du Bayer, Zipserrek, gaur espairi gabe, Renfrorekin batera, buruko min gehien ematen ari den joklaria da Alemaniarre. Egaleko garai hori. Ez dago, Mumbruk irukoa sartzerik izan, Zipserrek harrapatu errebotea. Kanpotik Dedovic, kontuz, Bayer gai da. Hortikan ere min egiteko eta minutu hobetan uste dut saiatuko direla beste remediorik ez dutelako. Behar gorrian iritsi dira, ez? Horri ikusi dugu nolako abantailarekin iritsi den Dominio Bilbao Basket eta hor saiatu dira azkar bukatuz transizioan jokaldiak eta kalitatea handia daukaten jokalariak ikusi ditugu, ez? Hiruko markotika. Gutxarte askatu behar izan du orain Sito Alonsok. Lehen burua erabili behartzela aipatu baldin badugu, orain zer esanik ez. Hain ondo bideratuta duzune partidua aldatu ez dadin eta nahi ez duzun bidea hartu ez dezan. Ez, indikan irabazten ari da, presioa beste aldean legoleko, ez? Baino, indikan neko denbora gelditzen da eta badirudi, ez? Armaietako bultzada horrekin, aukerarekin ikusten duela bere burua Bayern München. Kandu hasieran 6.007 lagunentzako lekua duela eta gaur 5.000 baino ez direla beldu, ez da 5.000 iritsi. Zarata bai, bomboa jo hasieratik. Hori entzuten ari gara gure kaskuetatik behintzat. Momentu batean aldiz, isildu eta txistu goza. Zu jefe bat aipatu duzu Dominio Bilbao Basketen, baina beste jefe nagusia Ugazaba aurkian du Bayerren. Bai. Zana eseri egin du,
Sito Alonso eta Raul López nahi du jokatu da. Minutu eta 48 segundo, 5 puntuko aldea baino ez, erasoan Dominion. Mumbru, Bogris, kanpo irten da Herbel. Thompson jarri zaio aurrean. Bertans. Jokaldia eskatu du beretzat. Raul, zabali denak. Eaze, denbora gainera dator. Behartuta Bertans, ez Mumbruk errebotea jaso. Hor dago, giltza undienetako bat. Hirukoekin batera. Erasoko errebotean, gaur egiten ari den lana, Sito Alonsorenak. Bogris. Hor ez dauka paserik, aurkitu du Mumbru. Ez, denboraz kanpo. Bogrisek berak jarraitu behartuen aurrera, baina Bogrisek hortika normalean egin duena egiten du. Segundu batzuk agortu ditu, hori bai. Minutu eta 12 segundu, oain enpresa beste aldean, ea defensa on bat betetzen duen momentu enten Bilbo Basketek, taldeko defensa on bat edo bestela errebotea zaindu ondo, Eta hirukoa sartzen utzi ez, sartzen utzi ez. Eta Dedovicek entzun, eta hoxe egin du. Bi jarraian sartuta, partidua pilpilean. Azken minutuan sartuta, aurreko astean bezala gaude. 50 segundo orantxe, Bertansi falta Thompsonek. Falta ona da, espairi gabe. Bai, eta alboko marratikan, atera berdu. Dedovicen odolotza, bila hortik eta beta bereziki azken horretan. Bueno, horre bildu dira bilbotarrak. Thompsonen falta. Bunzen. Obe. Bene. Azkarregi egin du jaurtiketa, ez? Bueno, azkarra da. Ez dauka pazientziari. Daneako da azkarra, bai. 20. puntua sartu du Bertansek, 3 puntuko aldea, 48 segundo, tensioa, bukaera tenkatua. Dedovicen bila, berriz ere. Bai, Kops. Thompsonekin ezin jokatu, Raulek amua handu, irentxi, eta partidua berdintzeko jaurtiketa igarri izango du Justin Kopsek. 83 eta 84. Gutxi gati, baina... Atzetik anik uste bultza egin diola, desorekatzeko pixka bat. Hortxe, partidua berduta utzi du Kaliforniarrak. Utxartea orain, 39 segundo eta Dominion behartuta asmatzea. Ze bestela azken jabetza izango du Bayerrek. Baina ikusteke dago, aginduko duen Pesicek alde batean, bonusea sartuta dago, Bilbo Basket, aukera badauka, jokaldi batekin, falta batekin mozteko. Jaurtiketa libreko jokalari hoberenak kantxaratu berko ditu, momentu honetan jakitu hori gertatu lekiela, Sito Alonsok ere, beste proposamen bat erakusiko du. Hala ere, garrantzia handiko jokaldia momentu honetan, bi gutxienez gelditu direlako. Bayer azken astean erakutsi digu, azkeneko laurdenean, ipintzen denean, nahiz eta dena kontrauki, iristen dela, erregaiarekin eta aukerarekin ere bai. Zoritxarrez. 94 dago markagailua. 39 segundo, jabetza Dominion Bilbo Basketek izango du. 28 eta 20ko partela daramagu, azken laurden honetan. Lehenengo laurdenean izan ezik, Dominionek 23, 24 eta 20 puntu. Baina laurden honek izan ditu bizati, desberdin. Oso. Lehenengo 5 minutuak, 5 minutu horiek jokatu ditu, aukiko bosteko batekin, eta gero aldaketak egin ondoren, begira, gertatu den. Ez dago hor aldaketari. Raul, Herbel, Bertans, Mumbru eta Bogrisekin Dominion Bilbo Basket. Bertanse jaso du baloi hori, Renfro gainean. Mumbruren gana eristen den, zehor beko zutoina jokatu nahi zuten, lortu dute, eta ondo gainera. Hori zen asmoa eta araze ondo iterne jokaldia, azkar jokatuta. Izan ere, ondo datorkio jokaldi horrek azkar burutu dutelako, eta azken jabetza orain Bilbao Basketi dagokio. Bai, 24 segundu bakarrik izan ditu, gehienez Bayern Munichek eta oain buru usteak beste aldean.
falta egitea ez dira jun, argi eta garbi gaineaz, defensa hon bat betetzea, baina horrerne jokatu du Zito Alonsoren taldeak, eta hemendikan ez dugu izan aukera, zer marraztu duen Arbelan, baina nahiko garbi zeukaten norekin jokatu, eta nun, beko zutoinean Munbrurentzat. Aulki bateko irudia edo besteko irudia ikusi eta hor garbi dago implikazioa nun dagoen. Bai. Hemen berriz, ea Ugazabak zer dioen. Pesic, hirugarren urtea talde honetan, bere semeak ekarri zuen Bayerrera. Berlinen kontrako gertatu zen garai batean, Pesic entrenatzaile eta semea jokalari. Eta orain hemen talde honetan bere semea kirol zuzendaria da, eta aita, fitxatu zuen orain dela 3 denboraldi. Bueno, ikusita nola dagoen momentu enten markagailua eta arlojoa, pentsatzen dut Zito Alonsoko aginduko zuela defensa on bat eta zuzena, ez egitea. Badakitelako gaineaz azkeneko jabetza, ondo itxiezke berrebotea bada ez da ere Bilbo basketentzat izango dela, hala ere gauz asko haindikan jokoan eta orain bai konzentrazioa mantendu beharko dela. 30 segundo, minutu erdia baino ez bukera iristeko, bigoitik dominioan Bilbao Basket, etxetik kanpora berriro. Raul López eserita eta hor... Bain defentsa nahi du bai. Dedovic, Bogris irten da, hortikan, jaurtik eta behartua laburra errebotea. Lastima gero, Herbelek ezin harrapatu, Kops, bandikan lanean jarraitu behar, ze orain bai arriskua dago hor, Kops erori eginda, labaindu, eta partidu erdia, izango du erasonetan dominion Bilbao Basketek, falta, bertan zi, Herbeli baino, jaurtik eta erako. Bai, ala ere ikusita ze gertatu den, azkeneko bi jaurtik eta baietan, baina, bueno, normalean bi jokalari hauek oso zitalak dira, marra hortatikan, eta espero ezagun hain bertansek. Biak sartu ezkero, partidua erdira bakita, ze 11 segundutan, gauza askorik egiteko astirik ez du izango Bayerre, baina biak sartu behar. Bat, bai. 21 puntu. Badirudi garaipena eskuartean daukala, momentu enten Bilbao Basketek, aberaxa beste kontu bat izango da. Biak sartu ditu, 22 puntu, egin duen partidua, sartu dituen puntuen parekoak, Azkar Renfro, falta egitera joko du Bayer ziurazki, hortxe da, Raul Lópezen bertan zen kontra, bai Kops eta baita Renfro. Hemen ere zerbait gehiago pistatzeko ere izan da, behartu du jokaldia Renfro, falta nahi zuelako. Baina hortikan pasada Bogris, besterik gabe. Kerrak. Bigarrena sartu ezkero. Partidu erabakita. 86 eta 10, orain txipini dute markagailuan, utzi egin bartzaio Renfrori, urbildu dadila, 2 puntuko aldea, berriro. Hortxe geldituko da, markagailua. Baina ez dute falta egingo, ez da? Azken baten... Ez dirudi, badezpadare nik uste dut, eusteko, aberaxari. Oin bai, berdinketa dagoela. Aberaxa berduta dago. Hortxe da partidoren bukaera, errepikaldiarekin galdu gertatu dena, etzen gauza askori gertatu beharala ere, eta hortxe da albistea. 7 partida etxetik kanpora, 7 irabazi, egorarik traketxenean beti bizirik irten da orain arte dominio Bilbao Basket, eta uste dut monumentua behar dutela jokalari hauek, ze gauzari zaiena egiten ari dira. Bai, txalauzeko partida berriz ere, hemen ikusi dugu Bogrisen aurpegia, Munbrurena eta azpimarratzeko, bai Bogris, bai Bertans eta bai Munbruren partida. Herbelek ere izan ditu bere momentuak, garrantzi handikoak, baina azpimarratzeko talde guztiaren lana berriz ere. Bai, eta Todorovicek sinatu du jokaldirik ikusgarriena lehenengo laurdenean. 24 puntu Dairis Bertansek, 22 Munbruk, 10 Herbelek. Bogrisek 9 puntu eta 10 errebote, 23 puntuko valorazioa. Hor dira bien bitartean, bi taldeen estadistikak uztartuta eta hirukoetan betiko bidetik etxetik kanpora. Batez beste 11 zeramatzan dominio Bilbao Basketek, gaur 12 kosta zaio egia esan, bolada hori harrapatzea, partidua bizkor eta bero hasi duen arren.
Ba, Josean, biziri dago Dominion Bilbao Basket eta hori da albistea momentu honetan. Eta Bayer kontu, ze datorren astean etxean jokatu behar du, indartsu dabilen Banbiten aurka. Banbit eta Bayer 3 garaipen, Dominionek 2, baina oraindikan bilbotarrek ez dute azken hitza esan txapelketa honetan. Biziri jarraitzen du, esan duzu moduan, eta oso interesgarria jarri da berriz ere, ez? Multzoa, egia da oso laburra dela, ez? Ligaxka hau, espero ezagun ondo bukatzea, datorren astea aurrera ateatzea partida eta azkeneko partidara aukera guztiarekin iriste. Datorren astean, Alemaniako beste aurkari bat bisitan izango dute beltzezkoek, Miribilan, Ratiopan, aukerarik ez duen taldea injustu ere. Besterik ez, bagoaz, albiste honekin, Dominion Bilbao Basketen, garaipenarekin, nola ez ba, etxetik kanpo larituta. Aio! Aio, bai.